Bueno, Egariko Elizabarren antolatu dugu erakusketa hau, heriotzaren inguruan, eta berak dakarren heriotzak dakarren mundu horren inguruen. Zeil desberdin eta marandu dugu bera erakusketa, alderdi batetik, heriotza edo hiletagonia, eta bera heriotzaren momentu, baserrizen, edo txinen gertatzen zana, normalien, eta horrek dakarren, rituak, hausokidien bizita, gaubela, eta bar, eta baita ere, mundu horrek dakarre, eskapulario, kurutze eta amuleto, eta bar. Gero, beste alde batetik, erakusten dugu, bera, funerala edo bentzet, elizkizunak eurek, gara hartako, abadiaren jantzi eta bar, eta abadi bera zelan jaztezan, segur egun, aldute dekeu, esateko moduen, eta pentsatzen dugu, abadiek bezaguzietan berdin jantziz ezala, eta ez, beren luto edo kolore beltzako erropakin, eta bar, eta guretzak garrantzi gehiago dekona, eta da, bera, sepulturaren inguruko mundue. 19. mendera arte, Galazo egin zana Elizatan ja lurperatzi hildakoak, bertan Elizan, normala zan, Elizan lurperatzie baserri bakotxak edo etxe bakotxak izaten zuen Elizan beren sepultura. Beren dio beratzeko tokia, eta horren inguruan egote ziren hainbat rito oitxura eta bar. Badibidez, etxeko Andrea, beti sepultura toki horretan entzute ban, eta bertan jartzen zen, zapi bat, eta kandela batzukein, eta argizaiolarekin, azkenin kandeli bine horrela argizaiola erabiltzen, da egur bat, kandela bera batute egur horretan, eta bertan egitezan, urte horreneko responsu errezeu, eta bar, eta sentirotan giro hori berreskuratu dugu, eta gero baita ere azaltzen dugu, ezagutzen moten dugu, bai Metzegarren mendien erdinguruen, eta jabukaerantza Durangaldeko lege hori betetan Durangaldeko herrizek egin kapesantu ezberdiek. Bai edo, baino kapesantua, monumentu deklaratute dagoena, edo Elorriokue oso garrantzi handiko direnak, eta baita ere beste herritxegi batzutako kapesantuak. Azkenik, beti dau gogo bat, biziri gauden guziena, iraupenarena, aproet, oroimenean irautea, bakarrik hiltzen danien, jente aztute gelditzie. Senti hortan, aurkezten dugu, horrek egiten diren, askotan, atentzin justaren aditzen, baina bai, errekordatorio, bai, zelanda eskela, bai, hainbat guza, persona horren izena edo bentzete izana jarritzeko emenetan zehar. Hori da, batu dugu zenak, guza batzuk historiko, beste batzuk etnografikoak, beste batzuk jente asko dentzat, eta hone balio du, etnografikamente, garrantzia handiko izena, errekordatorioak eta bar.